gaurkoan osasuntsu eta pozik programa honetan elikadura emozionalari buruz arituko gara. Eta horretarako mediku bat ekarri dugu platora, Ibon Gurrutxaga izan ere, mila esker Ibon etortzeagatik. Gaixo itxaso. Orduan, elikadura emozionala, ez? Batzutan betidanik entzun dugu, ez? Jaten dugula antxetatearekin gaudenean, triste gaudenean, ez? Zergatik da garrantzitsua emozioak hori zehaztea edo hausnartzea jan baino lehen? Bueno, azkenean eragin bat daukalako gure emozioak edo gure osasun mentala jaterako momentuan, ez? Antsietatearekin jaten baldin badugu, arazoak ekarri ditzakete gure osasun fisikoan, ez? Gibelean, ondestetan, eta bar. Eta, jan baino lehen, abstrakzio pixka bat edo barnera begiratu behar dugu pixka bat, nola gauden, ez? Emozio edo sentsazio horiek identifikatu, hausnartu eta horren ondoren ja jaten hasi. Eta nola identifikatu alditugu hori antxetatearekin edo bakarrik goze garelako jaten ari baldin bagara? Bueno, beti antsietatearekin jaten baldin badugu edo hor jaterako momentua baino lehenago situazio estresanteren bat bizi izan dugu, hausnartu behar dugu, ez? Ezin dizut magikoren bat esan edo, baino, pixkat hausnartu behar dugu gure egun horretan ez bizitakoak, programaren batean hitz egin dugu ez, agenda batean jartzea gure emozioak, emozio horiek irakurri, edo pentsatu azkeneko egunetan nola egon garen jaterako momentuan, ez? Eta baita ze gogoekin jaten dugun, eta gure ondokoei galdetu nola ikusten gaituen, ez? Hori garrantzitsua, ez? Ondokoak igual analizatzen gaitu gu baino beto batzutan, ez? Bai. Eta gero, otordu erregularren kontua, zeratik da hori garrantzitsua? Azken finean, horrek ekidin dezake antsietate momentu horietan, edo estres momentu horietan antsietatearekin jatea adibidez, eta mantentzen baldin baditugu otordu finko horiek menu finko batekin edo, ez? Ekidin dezakegu antsietatearekin jan, azkar jan, edo, eta baita garrantzitsua da baita jaterako momentuan edo azkarian edo almortzuan edo afarian jendearekin egotea, hizketan egoteko eta antsietate hori pixkat jaisteko edo saiesteko. Eta noiz bihurtzen da arazo bat? Hau da, nik egun baten estresa izan dezaket eta pila bat jan eta gainera inkluso konstiente izan batutan, ez? Bali naizela antsietatearekin jaten eta horrekin lasaitu nahi dudala nire antsietatea. Baina noiz bihurtu da arazo bat? Errepikatzen baldin bada egunero edo frekuentzia handi batekin, ondokoek baita esaten baldin badigute nola ikusten gaitu eusten, edo esaten baldin badigute antsietatearekin jaten ari garela, baino, ez? Denboran zehar sarritan edo. Sarritan, situazio horietan, eta baita ikusten baldin badugu bazkal ordetatik kanpo baita antsietatea daukagula, estresa, depresioa eta bar. Beraz, askotan ez da bakarrik antsietatea bazkal orduan islatzen, baizik eta eguneroko beste situazio batzuetan, ez? Nola hitz egiten dugun gure lagunekin edo gure bikotearekin, nola erlazionatzen garen, ez dakit, arraindegiko pertsonarekin, saltzailearekin. Ez dakit, adibidez, ez? Errespetu falta edo, hori situazio horietan, ikusi nola gauden, ernei ibili eta laguntza eskatu. Horrekin atuko gara, Ibon, ernei ibiliko gara, eta aztertuko dugu ongi nola ari garen jaten. Hori. Mila esker berriro ere, eta hurrengora arte. Hurrengora arte, hori da.
Osagarriak eta bitaminak modu seguruan hartzearen garrantzia osasun prebentiboan. Osagarriak, bitaminak, mineral eta beste mantenugaien osagarriak gure osasuna hobetzeko lagungarri izan daitezke, baina modu seguruan eta orekatuan kontsumitzea funtsezkoa da. Ona nola saihestu daitezken arriskuak eta haien garrantzia. Bitaminen eta mineralen gabeziak saihestea, hau da, bitaminak adibidez C vitamina, D vitamina eta mineralak adibidez zinka, magnesioa ezinbertzekoak dira gure gorputzeko funtzio normaletarako. Hoiek hartzea gomendatzen da, baina neurriz eta beharrez, bestela gehiegizko kontsumo batek bigarren mailako efektuak sort ditzake. Osagarri gehiegizkoa saihestea. Osagarri naturalak edo bitamina osagarriak erabiltzea ez da beti beharrezkoa eta gehiegizko kontsumoak osasun arazoak sort ditzake. Hala nola, gehiegizko burdina edo hiperbitaminosia. Horregatik, osagarri hauek hartu aurretik medikuarekin edo nutrizionistarekin konsultatzea gomendatzen da. Elikadura orekatuaren osagarri gisa. Osagarriak ez dira elikadura orekatuaren ordezkoak. Elikagai naturalez betetako dietak, frutak, barazkiak, proteina osasungarriak, zereal integralak oinarrizkoa da. Osagarriak lagungarriak izan daitezke, baina elikadura osasungarria denek elikagai naturalekin bermatu behar da. Kontrol mediko eta jarraipena. Bitaminak eta osagarriak hartu nahi dituzten pertsonak bereziki gaixotasun kronikoak dituztenek edo medikamentu jakin batzuk erabiltzen dituztenek kontuen hartu behar duten medikuaren aholkuak segitzea. Horrela osagarri hauek elkar eragin negatiboak ere izateko eta seguruen kontsumoa bermatzeko. Osagarriak eta prebentzioa. Zenbait osagarri, adibidez omega-3, gantz azidoak, probiotikoak gure osasuna hobetzen laguntzen dute eta gaixotasun jakin batzuk prebenitzea erraisten dute. Halere osagarri horiek hartzeko une egokia eta neurria jakitea oso garrantzitsua da. Osagarriak eta bitaminak seguruan eta orekatuan hartzea ezinbestekoa da gaixotasuna prebenitzeko eta osasun hobea lortzeko. Elikadura orekatu bat eta aholku medikoak segitzea beti izango dira modu seguru eta eraginkorrak. Bueno, elikagai egokiak aukeratuz lortzen aldugu gure digestioa hobetzea. Alde batetik barazki eta barazki berde eta hostodunak aukeratu, hau da, aza, zaizerbak edo espinakak aukeratu, zuntzugari dutelako, fruitu lehorrak ere aukeratu, giltxaurrak edo almendrak, arroz integrala ere saiatu aukeratzen, edo loa edo lekaleak, lentejak eta garbantzuak bezala, oso lagungarriak dira ere bai. Eta noski ur eran, hau ezinbestekoa da, esteak ondo funtzionatzeko. Bigarrenik, badira ohitura txiki batzuk, baina oso eraginkorrak direnak digestioa hobetzeko. Alde batetik, otorduak lasai eta patxadaz hartu, janaria ondo murtsikatzeko eta urdaiak bere lana errezago egin ahal izateko. Egunero, ordu antzekoetan saiatu behar gara jaten eta ariketa fisiko arina egiten. Adibidez, ibiltzea, estetako mugimendua aktibatzen du eta oso ona da ibiltzea horretarako. Estresaren kontrola, ere bai importantea da, sarri hazten den arren, oso garrantzitsua da estresa kontrolatzea honek gure digestioetan eragin oso handia duelako eta arazoak sortzen dituelako. Eta azkenik, zuntzari buruz gauz batzuk, zuntza bi mota ditugu, bai zuntz disolbagarria eta zuntz disolba ezina. Orduan, disolbagarria zein da, sagarretan edo oloan dugun zuntza, urarekin hasten da, eta unek digestioa legundu egiten du. Eta gero disolba ezina da, aza, zenario eta garian dugun zuntza, honek estetako mugimendua bizkortzen du eta idorreria saihesten laguntzen du. Zuntza hauek aurkitzen dira frutetan, barazkietan eta osoko zereal eta lekaletan. Ondorio modura, erran, dieta orekatua, ohitura osasuntsuak eta zuntza aberatsak diren elikagaiak kombinatuz,
gure digestio sistema modu naturalean hobetu dezakegula. Ariketa honen bitartez, aldakan mugikortasuna landuko dugu, batez ere flexoren mugikortasuna. Orden, jarriko gara hanka bat eta bertzia ele bat mantenduz, eta hortik joango gara gure gorputz guztiekin aintzina. Albaldin badugu, beso iguala goiti eta hor mantentzen dugu postura. Oso ongi, orain pektoralaren luzaketa egingo dugu, paretaren aurka eta gero lurrean. Orduan, jakin dezagun pektorala hemen aurrean dagoela, esternoia, klavikula eta sorbaldaren ondoan. Importante edo kontuan izan behar dugun gauza, bada protrakzioa eta sorbaldaren erretrakzioa. Luzaketa egiteko, ongi egiteko, sorbaldaren erretrakzioa egin behar dugu. Orduan, sorbalda atzean izan behar dugu. Paretara elkartuko gara, luzatuko dugu besoa eta aldakak pixka bat kanporuntz botako ditugu. Erretrakzio pixka bat eta aurrera joango gara bilatzen pektoralaren tiroia. Kontuz izan ariketa honekin, zeren askotan hemen aurrean izan dezakegu min txiki bat edo min handi bat. Orduan, hori izan daiteke gure muskulaturaren hori izan daiteke tendoi batzuk hemen gaizki egotea edo gutxienez konpresioa izatea. Orduan, ariketa honekin mina baldin badaukagu, ez dugu egingo, bale? Pektorala luzatzeko beste ariketa bat emango dizuet. Eta horretarako behar dugu baloia, gutxienez, txikia, hau edo txikiagoa, eta pixu bat, edo hau, edo ur botila, litro batekoa. Orduan, pilota eskapuletan jarriko dugu, eskapula eskuinean. Botako gu pixka bat, gorputza beste albora, eta honen gainean jarriko gara. Soilik besoa luzatuta eta burua beste albora jarrita, besoa eta pektoralaren luzaketa nabari dezakegu. Eta gainera, holako bai. Hori. Eta gainera, holako mugimendua eginda, gure luzaketa zailagoa edo pixka bat gehiago nabarituko dezakegu. Hau eginda, nahi baldin badugu pixka bat gehiago sartu, pixua sartu dezakegu. Hau 3 kilo da, baina kilo batekin balio du. Nabarituko dugu orain indarra eta luzaketa egiten dugula. Eskertzea zer da? Eskertzea ez da taberna batera joan eta kafea jartzen dizulako eskerrak ematea, ez? Hori ongi dago eta egin beharra dago. Eta eskertzea da ere, inguruan maite ditugun pertsonengan ere, zerbait egiten dutenean gugatik, edozein gauza txikia dela eta eskertzea. Kendu behar dugu burutik jendeak gauzak egin behar dituela besteengatik, baizik egiten dituela bolondrez eta nahi dituelako eta hori baloratzea. Hori ulertzen dugunean, gauzak ere eskatzean beste modu batez eskatuko ditugu, ezetz esaten digutenean ere hobeto onartuko dugu, eta baietz esaten digutenean eskertzeko aukera oso polita izanen dugu.
honek zer eragiten du, zoriontasuna handiagoa, azkenean ari zarelako besteek egiten dituzten esfortzu eta bere denbora ematen dizutenean, baloratzen ari zara. Horrek zoriontsuago egiten zaitu, haserre gutxiago izaten dituzu, harreman sozialak hobetu egiten dira, baloratzen duzulako hobeto ondoan duzuna, besteek ere bai zurekiko irudi politagoa izanen dute, eta klaro, onartzen baldin baditut gauzak datozen moduan eta eskertzeko gaitasun hori daukadanean, estresa jaitsi egiten da, ez ditudalako gauzak fortzatu behar, ez ditut gauzak estremora eraman behar nik nahi dudana lortzeko, baizik onartzen dut bizitza horrelakoa dela, eta jasotzen dudanean, eskertzekoa dela, ez? Eta buelta ematen baldin badiogu oso ongi ikusten dare, bai, ikusten dugunean gure burua zerbait egin dugula, ez? Eta inork ez duela eskertu, ez? Eta nola pentsatzen dugu, agian pizka bat baloratzea ere ongi legoke, ez? Horri buelta eman eta ohitura bat bihurtzea. Horre gainera, esaten duguna, ez? Azkenean gure harreman sozialetan hobeto egongo garenez, haserreldi eta frustrazio gutxiago izango ditugunez, eragingo du gure egoera fisikoan ere bai, eta emozionalean egongo gara lasaiago, egingo dugu lo hobeto, gure muskuluak lasaiago egongo dira, tentsio gutxiago daukagulako, eta azken finean, gure egoera psikologiko eta emozionala hobea izanen da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.